Komunikazioa hitzak berak dioen legez, komunikatzeko akzioa da, ez? Eta komunikatzeko hitza behar da, idatzizkoa behar da, prosa behar da, kantua behar da, musika behar da. Azkenean, komunikatzea elkar ulertzea da. Eta elkar ulertzeko komunikatu egin behar gara nahi, ez? Beraz, komunikazioa horixe da, ez da, ez da bakarrik guk gaur egun telebistan ikusten duguna, ez da bakarrik irratian edo egunkarian irakurtzen duguna. Komunikazioa oraindik askoz gehiago da, ez da. Komunikazioa oraintxe egiten ari naizena da, zu egiten ari zarena, ni moduko xoxo bat ikusten komunikatzen ari gara, ez da. Dena da komunikazioa, eta bizitzan zuk komunikatzen duzu eta komunikatzen zaituzte. Eta dena da komunikazioa noski. Bueno, ikasten dabil. Horrekin dena esan dut, ezta? Gustora ibiltzen az, gustora nabil mundu horretan, nik aukeratutako mundua da gainera, eta zorionez esan dezaket mundu horretan lanean ari naizela. Baina asko daukadanez ikasteko, uste dut, ba bueno, nire xumetasunean, txikitasunean, ba bueno, aleginak egiten ditu gala, alik eta hoberen egiteko, baina onartu beharra asko dagoela ikasteko, eta komunikazio munduan orokorrean denok dugula ikasteko, zuk ikasteko duzu, ark ikasteko dauka, eta nik ere ikasteko daukat, ez da. Orduan, batenak bezala, eta nik gainera arrazoi handiagoarekin asko dut ikasteko. Komunikazio lanetan, ibilaldian, hemenko Galdakoko 2009 urtean egindako ibilaldian komunikazio ardura hon ibili nintzen, eta horrek gainera esperientzia polita eman zian, gogorra, oso gogorra, eh? Baina polita aldi berean. Eta hortik hasi, eta bueno, gaur egun egiten duanara, batira, ba, komunikazio munduan ikasten nabilela esan daiteke, beraz, nola ikusten duan nire burua, ikasle moduan.